Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batezunat magazinera gaur apirilaren 21. eguna dugu, hortzirala eta asteak itzeko gaur edukiz beteta ekartzen dugu gure saio hau izan ere, 3 elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin, Huaina APZ Erdiz Bizirikeko kidearekin egonen gara solasean, bihar bertan apirilaren 22an, hementxen atxaldeko bortzetan, Antoniutitik manifestazio bat deitu dutelako, Erdizen egin nahi duten magnesitak egin nahi duen harrobiaren aurkako aldarriak eta haserrea adierazteko. Bigarren elkarrizketan, Jose Mari Agirretxe Porrotxekin egonen gara izan ere 38 urte bete dituzte, Pirretxe Porrotxe eta Mari Mototxek eta horren karietara, ziklo bat, emanaldien ziklo bat abiatu dute, urteak bete abenturak bizi izenekoak, eta Nafarrokoa hainbertze tokitan egonen dire, igandean bertan Elizondon adibidez, eta Jose Marirekin arituko gara ikusten 38 urte hauek nola izan dire, betire, plazer bat berarekin solastea. Azkeneko elkarrizketan, urrunago joango gara, Lesboseko kontuak eta berriak ekarriko ditugu honat, izan ere Mariano Galarzarekin egonen gara solasean, Zaporeak gobernuz kanpoko erakundeko kidea da bera, eta haiek janaria prestatzen dute han Lesbosen errefuxiatu eta pertsona migranteentzat, eta bihar Kafe Zentral Antzokian, goizeko 12:30, kontzertutxo bat prestatu dute, proiektua ezagutarazteko eta ekarpen batzuk biltzeko. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1918 urteko apirilaren 21ean, Manfred von Richthofen, baron rojo alemaniar abiadore militarra, hil zen. 1946an, John Maynard Keynes, ekonomialari ingelesa, hil zen. 1949an, Robert Smith, britainiar gitarra bokalista eta konpositorea The Cure taldearekin jaio zen. Eta 1967an, Guillermo Marx, estatubatuar aktorea, hil zen. Goazen ere agenda kulturalarekin, hortziralean itzali telefonoak antzerki zikloan Balbea, antzezlana H teatroaren eskutik, atxaldeko 7etan, Laban. Eta Oskar Estanga biltokin izango da momentuko kantak improvisatuz. Etorri eta lagundu Oskarri kantak sortzen diote. Atxaldeko 7:30 Euskaldunon biltokian. Larun batean, Jus Larrotxako zibiboxean 12:00 ordu piztuta Euskal Kultur Begiradak 2023aren baitan Euskal mitologiako pertsonaiak ezagutzeko lantegia eta ipuin kontalaria izanen dugu. Baita ere, Donibaneko kuadrilen eguna txapelketa, kalejira, bazkari eta musikaz betetako egitarauarekin. Goizeko 10:00 aitzinera. Eta akitzeko J. Martinak eta Merina Gris taldeak kontzertua eskainiko dute Totem aretoan atxaldeko 8:00. J. Martinaren doinu elektronikoek emanen diote forma kontzertuari, baita Merina Gris taldearen pop abestiek. Ea zer dagoen egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen kasuan argazki nagusian Sanferminetako kartel, lehiaketako 10 kartel finalistak. Izenburuan, Sanferminetako kartelerako barietate kromatikoa eta estilokoak. Epaimaiak aurkeztutako 475 lanen artean hautatu du. Izenburuan, bizi ohiturei lotutako diabetesak 40.000 pertsona baino gehiagori eragiten die Nafarroan, horixe bertze berri batean, urtero 2.450 inguru detektatzen dira. Lehenengo motako diabetesaren intzidentzia konstante mantentzen da. Diario de Navarran, Nafarroan batez beste 500 salaketa edo istilu izaten dira urtean, arma zuriekin. Kezkagarria ez bada ere kaso kopuruak gora egiteak kezkatu egin ditu poliziak. Argazkian ere Sanferminetako 10 kartel finalistak. Sanferminak 10 karteletan lehiatzen dira, horixe, lerroburuan. Herritarrek maiatzaren bira arte eman diezaiokete botoa gogokoenari. Eta azkeneko berri batean, tokiko kazetaritza, Diario de Navarrak, balioan jarria. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, PSOEk eta EAJak bat egin dute PPrekin, bai bakarrik da bai legea atzera egin dezan.
Pedro Sánchezen alderdiak eta jeltzaleek, PDKtek eta Ciudadanosek bezala, PPren botuekin bat egin zuten Unidas Podemosek, ERZek eta EH Bilduk atzera pausotzat jotzen duten lege aldaketa aurrera ateratzeko. Argazkian manifestaldi batean zenbait pertsona kartelak sostengatzen. Izenburuan, eskaera zabala eta anitza ofizialtasuna Nafarroa osoan. Bertze berri batzuetan, EH Bilduk enpresen deslokalizazioaren aurkako legea atera du, eta Zabaltzaren kasuan, lakuak kasua behar bezala ikertzeko eskatu dio Espainiako justiziari. Eta berri egunkarian, argazki handi batean, Intz, Oliden, Magi Bordagarai eta Sebastien Kastet, Euskal Konfederazioko kideak, izenburuan, gure egiturei esker biziarazten dugu Euskara iparraldean. Euskalgintzak hizkuntz politika sendo baten alde manifestaziora deitu du biharko Baionan. Bertze argazki batean berrian ofizialtasunaren aldeko aldarriak. Izenburuan, Nafarroan 206 eragile euskararen ofizialtasunaren alde. Eta azkeneko berri batean, 2 gizonezko hil dira tiroz Irunen elkarren arteko liskar batean. Eta akitzeko Euskal Herria irratia, Nupeko talde feministaren puntu morea karpatik egotzi dute. Arreta guneaz arduratzen diren pertsonak ez direla langile profesionalak argudiatu dute antolatzaileek. Nafarroko Unibertsitate Publikoko karparen festa gaur ospatuko dute Amaia Kirol elkartean. Alboko berrian San Ferminetako kartel lehiaketako 10 finalistak ezagutzera eman dituzte, eta azkenik Nafarroko 206 eragilek egin dute bat euskararen ofizialtasunaren aldeko manifestuarekin. Erdiz bizirikek deituta bihar manifestazioa izanen dugu hemen Iruñean, atxaldeko 5:00 zehazki Antoniutitik. Aterako dira, badakizu Erdiz plataforma hausen baztanen egin nahi duten arrobi bat Magnesitas. Enpresak eta horren kontra altxatu dire, ja urteak gainera. Plataforma hau sortu zenetik eta orai badirudi Magnesitasek proiektu berri bat baduela eremu horretarako eta berriz martxan hasi da plataforma hau. Erraten genuen moduan, bihar badute egun handia, larunbatarekin, lurraren nazioarteko eguna gainera, eta manifestazioa izanen da, hementxen, Iruñako kaleetan. Beraz, horretaz solasteko, gaurkoan, bertako kidea den Huaina PSetxerekin egonen gara solasean, beraz, atxaldeon Huaina, mila esker gurean egoteagatik. Atxaldeon, eta berdin. Badire nervioak biharko, azkenean nahiko, egun importantea zuendako, ez, plataformatik. Bai, egun importanta, lehenengo aldiz ausartu garelako, animatu garelako Iruñara hurbiltzen, ez, manifestazio bat itera, ia pixket bazandik atrata. Eta, gogotxuk usteko ze gertatuko den bihar eta indartxu ere bai. Buena, oroitarazi guztu pixkete zertan datzan proiektu hau, zer egin nahi du Magnesitasek, erdizeko eremu horretan edo aldudeko eremu horietan dela haiek batez ere erraten duten. Bale, Magnesitasek horri nahi duena da meategi edeki bat. Aspaldi hasi zuen ja pixket, edo aspaldi izan zuen ja interesa pixket hor meategi bat edekitzeko, bai duela 22 urtetik hasi baita pixket gauz guzti hau. Ez dakit nahi duzuen itea laburpen bat, ez nola izan den gutxi gora bera, egia da, duela 22 urte hasi eta herri mobilizazioen ondorioz, bertan bera utzi zutela bertan arrobia egiteko interesa, eta gero pixkat jo zutela Zilbetira. Baina Zilbetin, gibelat bota zen proiektu hau Natura 2000 sarean dagolako, bai? Gero esplikatuko dut ongi hau zer den, eta beraz, duela pare bat urte, Magnesitas berez hasi zen erdizen jomuga apatzen, eta, bertan meategi egin nahian. Eta beraz, orain horri nahi duena da, meategi edeki bat, Magnesita tratzeko meategi edeki bat. Erdizeko paraje horietan beraz, egin nahi dute proiektu hau.
erraten zenuen, arrobi bat erekia gainera ez, erraten dena, bueno, aire zabalera erekitakoa, eta hortik, magnesioa ateratzekoa, eta, bueno, orai gainera sartuko gara pixke gehiago horren zehaztasunetan, zeren galdetu nahi dizut guaina, bueno, orokorrean, plataformatik, zergatik agertu zareten proiektu honen kontra, bai hasiera horretan, eta bai berriz orain, haien proiektu berri honekin. Bueno, biztan da, olako proiektu batek, meategi edeki batek ingurugiroan dituen eraginak direla ikaragarriek. Kontutan hartu behar dugu, erdiz, aberastasun natural haundi duen eremu bat dela, batetik hortaz, eta bertzetik ere tokiko ekonomian giltzarri dela, ez? Gauza guzti hauengatik gaude proiektu honen kontra, bueno, gero badituen osasun ondorioengatik, baino, bueno, hau gero erreparatu ezinen den, erreparatu ezingo den inpaktu bat izango luke proiektu honek, urtetara, bueno, ondorio larriek ekarriko lituzkenak eta berriz ere lehenagokora bueltatuko ezingo liratezkenak, ez? Beraz, pixkat bide hortatik posizionatzen gara kontra. Erdiz da, baztango hiru komunaletatik handiena da, eta aipatu beharra da, erdizko lurrak direla komunalak, herri lurrak direla, direla baztandar guztienak, eta, bueno, magnak horri nahi duena da, baztandar guztiena diren lurra aberatsa hauek espropiatu nolabait bere interes ekonomikoetarako, ez? Eta, bueno, gu honen aintzinean kontraposizionatzen gara. Kontutan hartu behar da gainera direla zaindu beharreko eremuen barne dagoela erdiz. Unek erran nahi du, bueno, Natura 2000 sarean barne dagoela eta Europatik bera dela zaindu beharra den eta ukitu ezin den eremu bat, ez? Baduen aberastasun naturalangatik, ez? Baduen biodibertsitateangatik eta bar. Eta, bueno, hau guztie gainetik pastu nahi dute, proiektu ilegal bat inez, eta, bueno, bertako ingurumena erabat ondatu, eta, bueno, hoi. Guaina, pentsatzen dut hemen, bueno, pues eztabaidan dagon kontua izaten dela lanarena, ez? Zeren hor, Nafarroko gobernutik eta magnatik eta argudiatzen dena da, haizu hor, Zibelti, Zubiri inguru hoietan gaur egun direla lanpostu handana bat, ez? Langile handana bat, eta karo, hoiei, nolabait ere eman behar zaiela, ez? Aterabide bat, eta beraz horre justifikatzen duela arrobi hau egitea. Karo, hori auzi zail bat da, ez dakit erdizetik horren aurrean ze posizio duzuen edo zer erantzungo zenuten? Bueno, egia da, magnak erabiltzen dula lanpostu hauen aitzakia ez nolabait herria erosteko edo jendea konbentzitzen saiatzeko. Erdizen, aiztion komentatu batzuten bezala, erdiz ere bada tokiko ekonomian importantzia handiko eremue, bertako abeltzain haunitze, nekazarita abeltzain haunitzek beren aberak eramaten tuztelako bertara, ez? Ulertu barra dugu, hau bertako abeltzaintza eta nekazaritzak bizirauteko beharrezkoa den espazio bat dela. Gaur den egunean, 80 bat familik eramaten duzte bertara, 80 familik nekazaritza profesionalean aitzen direnak, profesionalki lan egiten dutenak bertan, eramaten duztela aztiendak erdizeko landetara, larretara, bueno, bazkatzeaz gain gizentzera gainera, ez? Bertako lurrak arras osasuntsuak eta indartsuek edo indarra unitzeko lurrak direlako. Beraz, unen aintzinean guk galdetuko ginukena magnai bera da hauek ezoten diren lanpostuek eta honei lotue heldu diren bertze lanpostu guztiek ere ezote diren lanpostuek, ez? Abeltzaintza eta nekazaritza ilotuik bertzain lanpostu sortzen direlako baztanen ere, ez? Izan kooperatiba, izan albaitaritza edo izan bertzain lanpostu daudenak erabat kateatuek nekazaritza eta abeltzaintzakin, ez?
Orduen galdera hau izanen zen eta lanpostu hauek zer? Arriskuen geldituko liratezkelako proiektu honek aintzin ez egituko balu. Hontaz gain gainera aipatu beharra dena da, Magnak lanpostu berriak sortuko dituela erraten duelaik, hau ez dela ez, eta gaur den egunean Zubita Ugin dagon meategiko langileak izango liratezkela berriz baztanera karko lituzketenak. Eta gainera ere aipatu duela urte batzuk Magna enpresak 500 bat lanpostu zituela eta gaur dituela 200 eta piko, ez? Beraz, bere lanpostuetan berakada handi bat izan du eta momenturen batean jendeak kaleratu behar izan du, ez? Beraz, honek sortzen duen ere inestabilidadea da ikaragarria. Orduen, laburtzeko sinpleki eranen datzut, unen aintzinean, guk ere gure lanpostua ditugula erdizen eta importantzia handikoa gainera eta iraunkorrak direna gainera, ez? Etorkizunera behira ere bai mugaik ez duten lanpostuek direla hauek. Osea, sostenibleak eta iraunkorrak. Hortxean ikusten duzu, lanaren ere auzi konplexu horretan erdizen erantzuna, bertako lanpostu horiek ere bai ez aldiren kontuan hartu behar eta ez aldiren iraunkorragoak. Edozein kasutan hartzen genuenez, bihar manifestazioa deitu dute, atxaldeko 8etan Antoni Utitik, hemen aterako da, Iruñean bertan, eta, ez dakit, akitzeko galdetuko dizut, zergatik den garrantzitsua, ez bakarrik baztango jendea, pentsatzen dut, baizik eta entzuten ari diren guzti horiek, hurbiltzeko horrat manifestazioa. Zergatik joan beharko gara bihar manifestazio horretan? Uste dugu landa eremuko aldarriek ez direla sobera entzuten hirigunetatik, ez? Edo gune urbanoetatik. Eta, orain arte inditugun manifestazioak izan dire landa eremuen, ez, erdizetik antolatu direnak izan dire Elizondon eta izan du parte hartze arrasa hundie. Baina ikusten duguna importantea da, geroz eta gehiago ematen nahi direlako landa eremuen inposatu nahi dituzten proiektu suntsitzaileak, importantea dela ere bai pixkat jende hauek bizi den gunetara aldarri hauek hurbiltzea, ez? Errateko, Nafarroan momentu honetan nola landa eremuetan zenbat proiektu suntsitzaile nahi dituzten, gurea da bat eta gero bertze toki batzutan daude bertze batzuk, ez? Pixkat unen importantzia hurbiltzen gara Iruñera, gure borroka zertan den erakustera, zer ez dugun nahi erakustera, eta pixkat modu bat izateko ere bai saretzeko, ez? Bertze jendea hurbiltzeko, gure borroka eta bertze batzuna ere, ez? Azkenean borroka berdine direlako edo berdinan kontra iten dugulako, eta gero kasu pixe gehiago pixet iten da guten ere, ez? Hirigunetatik Nafarroko gobernutik, ez dut aipatu, baino proiektu hau pixiz moduen tramitatu dute, eta unek erran nahi du udaletxeak galtzen dituela eskumen guztiek proiektuen gainean erabakitzerako orduen. Eta erabakia hartzen duela zuzenean Nafarroko gobernuek, ez? Unen aritik erran behar dutena da, Nafarroko gobernuek ilegalizatu dituela baztan mailan 3 herri galdeketa, nahi dugulako gure iritzi edo nahi izan dugulako gure iritzia, guk zer nahi dugun eta nola nahi dugun izatea gure baiara, eta gure baiaran etorkizuna, eta ezin izan duguman ilegalizazioak eman direlako. Orden uste dugu ere importantea dela Iruñera hurbiltzea, gu olako proiektuen kontra dauden bertze herritar guztiek, zer nahi dugun errateko, eta, pixet entzunak izateko, ez? Horra gonbitea, biharko manifestaldira hortxen aterako da, erraten genuenez, atxaldeko 8etan, hemen Iruñatik, Antoni Utitik, eta gaurkoan, hemen Huayna PZH erdiz bizirik plataformako kidea, guri guzti hau kontatzen, beraz, eskerrik asko, mila esker Huayna gurean egoteagatik, eta zer moz atratzen den biharko. Bale, zuei, entzuteagatik, mila esker.
Goazen orain asteburuko eguraldiarekin. Gaur goizean giro eguzkitsua izanen dugu eta atxaldean ezegonkortasuna handituko da. Goizean eguzkia izanen da protagonista, ia ez dugu hodeirik ikusiko, baina atxaldeak aitzinera egin ala, hodeiak ugaritu eta giroa ezegonkortuko da. Baliteke hemenka zaparradak botatzea eta batzuk trumoitsuak izatea. Temperatura maksimoak 25 gradu ingurukoak izanen dira. Barnealdean hegoaldeko haizea ibiliko da, kostaldean ekialdeko haizea nagusituko da. Baina azken orduetan mendebal ipar mendebaldera aldatu eta indarra har dezake. Bihar larun batean temperaturak bera eginen du eta hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, zaparrada batzuekin ekialdean. Goizaldean euri apur bat egin dezake, batez ere ekialdean, baina goizean goizetik eta mendebaldetik ekialdera hodeiak gutxitu eginen dira, eta lurraldearen zati handi batean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Nafarroa ekialdean eta Pirinioetan zaparrada batzuk bota ditzake eta ez da baztertzen tarteka trumoiak jotzea. Temperatura maksimoak 20 gradu ingurukoak izanen dira eta haizea aldakor ibiliko da. Eta igandean lainotuago eta euri pixka bat, goizean haizeak ipar mendebaldera eginen du eta hodeiak ugaritu eginen dira, bereziki ipar isurialdean. Gainera litekeena da atxaldean eta gauean euri egitea, euri txikia. Aldaketa gutxi temperatura maksimoetan. Urteak bete, abenturak bizi. Horra Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen urte betetzea, 35. urte betetzearen aritik abiatu duten ziklo hau, ari dire ospakizunetan, eta, hain zuzen ere ospaktzeko hemendik Nafarroatik ibiliko dira, hainbertze egunetan gero errepasatuko dugu, egutegi eta egitarau zabala dute, hainbertze herritan egonen dire, igande honetan bertan. Elizondon izanen ditugu eta bertze gauza berexi batzuk ere eginen dituzte, Irulegitik eta ibiliko dira. Eta horretaz bai ibilbideaz eta baita ere gaurkotasunaz solasteko hementxen dugu gurean Jose Mari Agirretxe Porrotx jauna gurean solasteko beraz. Arratsaldeon Jose Mari. Kaixo berdin, Gorka, aipatu duzu igandean Elizondon izango garela. Hoixen da. Eta zu Elizondoarra zarenez, bastandarra, igandean bertan, 26 urte beteko dituzu. Apuntatu. Eta hori izango gara Elizondon. Zorionak Gorka, zorionak beti. Kantatuko dizugu. Hoixen da, beraz egun garrantzitsua igandea. Elizondon egoteko. Urteak bete eta abentura bizi, Gorka. Aizu, eta ari garela gauza garrantzitsuak erraten, bastandarrek bihar baute hitzordu garrantzitsua, hementxen badutelako manifestazio bat, erdiz biziriken aldekoa, Iruñean bertan, eta beraz hor ere bai urteak betetzeko herriak bizirik behar du, beraz, hortxen ere egite dugu deialdi hori, eta gero igandean Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen espektakulo hori, ekimen hori izanen dugu, gozatzeko 35 urte, Jose Mari, aipatzen genuen, horretaz ere arituko gara, abenturak bizi dituzue handana bat? Bai, zalantzarik ez, Begira, dagoeneko bibotea bera ere margotu behar duz, bestela etxeitere ikusi egiten. Errexago, xuria margotuko da errexago. Holaxe da, Lasarte horian jaio ginean, oin dela 35 urte, Euskara taldearen lanaren baitan, garai hartan gure herrian aurren 80%ak A ereduan ikasten zuen, haientzat ez zegoen euskararik ez etxean, eskalean, justu eskolan, eta pentsatu genuen euskara taldeak egiten zituen lanen artean bat izan behar zuela, aurrei eskainitakoa. Haientzat euskara asignatura batetik haratago, zerbait atsegina zala ikus ezaten, ez? Eta horrela, Obelix lapiko baten erori izan bezala, gu pintura pote baten erori ginean, eta, bapatean pailazoz jantzita, Olentzeroren jaialdi antolatzen genuen ja urte batzutan, eta erabaki nuen Olentzero jaialdi horretan pailazoz jaztea, ateratzea, Manolo Urbietaren abesti batzuk kaset batetan grabatzea, zegu kasetaren garaikoa gara. Eskoletako umen artean banatu, elkarrekin kantatu, Olentzero hori bihurrikeri batzuk egin, eta horrela abiatu ginen. Eta egun batetarako kontua zana, pentsa, bilakatu da, 35 urtetako abentura eta amets eder batetan, eta alde horretatik zoriontsu, zoriontsu Zudur Gorriarekin,
eta pailazo hori kanpotik eta barrutik bizitzarekin. Irakaslea zinen zu, Jose Mari? Bai, ni txikitan izan nuen futbolista edo irakaslea. Eta futbolean aritu nintzen. Lasartorian bagenuen Texas izeneko talde bat. Handikan errealera joan nintzen, infantietan, juveniletan. Gero lesio larriak izan dituen belaunian, gaur egun artrosia daukat. Eta horregatik ari naiz, olagarroaren teknika erabiltzen bakizu. Zein hori? Gerritik bera oso gutxi mugitzen ez, eta orduan nire garroak mugitzen ditut, jendeak esaten, jo, porros, nola mugitzen dan, Eta bai, tokian, hori bai, tokian. Jarrera da importantea. Ni jotzen naiz eszenatokira eta gorka horbizu sentitzen naiz. Gero ikusten dut bideoa eta naiz Demi Russos, baina... Behiratzen dituzue bideoak? Jarrera, Behiratzen dituzue gero zuen bideoak eta? Bueno, bai, behiratzen dugu. Oain ikusten ditugu garai batekoak ere, oin dela 30 urte zer grabatzen genuen, zer egiten dugu. Orain nola aldatu garen ere, ez, eta graziete dugu bai atzera behiratzea, eta gu ginen mutiko eskorraiek, zertan bilakatuko garen, eta pentsa garai hartan mutila ginen denak, jaio ginenean, egun batetarako jaio ginen. Gerora, konturatu ginenean, gelditzera etorri ginela, euskarari eta laitasunari balioak gehitu genizkien, eta orduan Pirritx etorri zen taldera, Mari Mototx, eta gaur egun neskak taldean 6 izango dira eta mutila 2, pentsa ere hortan ere nola aldatu den, ezkidetza oso importantea da, hezkuntzan, eta gu eredu ere bagara, eteno garen moduan. Eta hortaz jabetu ginen hasieratik, katxi porreta, eta katxi porreta. Eta bagenun eskaiz bat ere arrautzekin egiten genuena, eta malabarismo egiten genuen arrautzekin, patata tortilla prestatu horretik, eta arrautza patakolo bai, ondo egiten zuen, bat zeukan arrautz bat egosita, zeukana gogortuta, eta errotula gaiokin puntutxo bat egiten zion. Baina guk, azten ginean gainontzeko arrautzekin, eta kolo olio bila joaten zenean, eta arrautz guzti puskatzen genituen. Eta aurrak ere hasi zian arrautza puskatzen etxeetan. Eta arun pentsatu genuen, ondo pasatzen dugu euskaraz, baina asarretzen ere hasi zaizkigu arrautza puskatzen, eta arun pentsatu genuen ere 3. hanka batetan, eta balioak landu behar genituela, eredu ere baginelako. Eta arun hasi ginean, familia mila kolore, kulturaniztasuna, eta gaixotasunak, eta bizikidetza, eta heriotza gaia bera ere landu dugu. Denetariko gaiak landu ditezke Sudurgoren atzetik, eta gure koloreak proiektatuz, eta hori da pixka bat, nik uste dut ezaugarratzen gaituena ere, pailazo talde moduan. Iratzen duzuenean duela 35 urteko kasetoiek, eta orain, mobilean iratzen duzuenean orain egiten alduzuen ikuskizun bat, zuen ikuskizunari dagokionez, ze ezberdintasun nagusi sumatuko zenitu? Bira, hasten zarenean, eta zu gazetaria zara, hasieran besteengan fijatzen zea, eta kopiatu ere egitezu. Beste musika gertzituzu, beste kantak, beste igual letrak egokitu dituzu, eta bar. Eta esketxak ere alakoak ziren, esketx klasikoak, pailazo gintza klasikoan erabiltzen zirenak, eta nahiko ganberruak. Gerora, poliki-poliki, zu izaten hasten zara. Porrotxa adibidez jaio zenean, Jose Marik eman zion dena. Bere ahotsa, bere ibilera, bere pentsakera, bere zabarkeria. Gerora porrotxaz izan azten, eta porrotxaz izan Jose Mariri ematen. Porrotxaz izan musuak banatzen, gauza politak esaten, eta oso ondo zijoakion. Eta Jose Mariri esan zuen, porrotxi ondo zijoakion. Eta Jose Mariri izan musuak ematen, bezalka da, gauza politak esaten. Elkar osatzen hasi ziren, ez? Eta gerora, guretik hasi ginen sortzen, ideiak lantzen, egunkarietan irakurtzen genituenak, gai ezberdinak lantzen zituztenak, aurrei begira, ez? Aurrek ze gaiak bizitzen zituzten, ze realidadeak, familien aipatu dugu, emigrazioa iritsi zaigu Euskal Herrira, gai guzti horiek, umea gaixotzen dira, gu gaixotzen garen bezala, gai guzti horiek landu ditugu pailazo gintzatik, musikak gure konpositorekin eta sortu izan ditugu, letrak ere, eta gero ere,
elkarlan handia egin dugu, ez? Bertsolariekin, idazleekin, musikariekin. Zorionez Euskal Herria txikia da, baina oso emankorra eta elkarlana egiteko, auzolana egiteko otxura handia daukagu. Eta hortan, guretik eta elkarlanetik bideratu dugu gure lana, ez? Eta batez ere oinarrituta geure herrian, geure gaietan, geure hizkuntzetik eta gure txikitasunetik elkarretuta mundura zabalduz. Gure ikuspegia eta gure kultura. Eta hortan zoriontsu esan bezala. Euskal Herritik ateratzea, lortu duzu noiz bait ere? Karo, zaila da ez, euskaraz izan eta ikuskizuna? Bai, izan gara. Bera, oaintxe idatzi digute Boisetik. Bertako ikastolak 25 urte bete behar dituelako, ez? Eta orain dela 15 urte izan ginen Boisen gonbidatuta, astebete pasa genuen Estatu Batuetan, 6 saio eskaini genituen euskaraz 7 egunetan. Handikan gero Nikaraguara joan ginen, Kintxoen eskolak bizitatzera, Nikaraguan egondako euskaldun batzuen eskutik, sandinisten iraultzan garaian, eta orduan hartu eman oso sakona izan zen. Kuban izan gara, hango elkartek gonbidatuta, eta saioak egin ditugu, baita bertako aberregunean, hango euskaldunekin, baina baita ere hango elkarte martianoekin. Izan gara Saharan, oporra bakean egitasmoarekin, eta hemen dauden elkarteen eskutik. Izan ginen Etiopian, Etiopia Utopia elkarteen eskutik. Palestinan izan ginen bai Biladiadi kultur brigadarekin batera, gure elkartasuna eramanez eta jasoz. Londresen izan gara, Katalunian, Galizian. Euskal Herritik ere asko atera gara. Euskaratik egin dugu, baina beti arduratu gara bertako hizkuntzak ere gutxi bada ere ezagutzen eta transmititzen, ez? Arabiera, Palestina eta beste hizkuntzetan, ez? Eta nola egiten zenuten, Jose Mari? Egiten zenuten euskeraz eta igual zatitxoren bat bertako hizkuntzan, eta gero igual batez ere erabili gorputz hizkuntza pentsatzen dut? Hoi da. Bietan, jaio ginenean gure Euskal Herrian bertan esaten ziguten, oye, ¿podéis hacer en castellano también? Es que hay muchos que no entienden, muchos padres, hay niños también que está el modelo tal. Luego salía, no, si esto entra por los ojos, esto entra por los ojos, por esto, las canciones, te vas a enterar de todo. Eta egia da, hasiera batetan, ondela 35 urte, galdetzen bat ziguten ere, ez abere erderaz ere egiten genuen, gaur egun inork ez digu galdetzen. Denek hartzen dute normal, natural, gure taldeak euskeraz egiten duela, eta pentsa, noaino eta zenba jendearen gana iristen garen. Euskaldun, erdaldun, denen gara iritsi gara, ez? Eta hori posible da, eta guk hortan sinisten dugu, ez? Gu izokina gara, bidasoan, korrontaren kontra, egan, igerian, oztopoa ditugu gure aurrean, baina horrek ematen digu empatia bat geu bezala txikiak direnekiko. Eta euskaraz da bakarrik komunikatzeko tresna bat gure artean. Bada balioak zabaltzen dituen bitarteko eder bat, ez? Eta gure abeslariei, antzerkilariei, musikariei, idazlei, bertsolariei entzutea, ikustea besterik ez dago. Konturatzeko euskal kulturatik koloretako mundu bat aldarrikatzen dugula, denona eta denontzat, eta puzzle haundi zabal hortan, pieza asko, txiki, bezain eder daudela munduan, eta hortikan osatu behar dugula mundu justu bat, ez. Eta hortan, sinisten dugu era bat, konbentziturik gaude, eta gure lana hortara bideratzen dugu. Kontziente izanik gainera, daukagun indarraz. Eta indar hori gutako bakoitzak, zuek xaloa zarete, xaloa telebista xume bat, baina zuen indarra dezu, eta gure txikitasunetik bakoitzak elkartuta indartsua gara. Eta eragiteko gaitasuna dugu, eta horren kontziente izanik, kontzienteki egiten dugu ere gure lana. Hori Galeanok erraten zuena, ez? Toki txikietan jende txikia gauza txikiak eginez, mundua aldatzeko gai. Pentsa, zu bastandarra zara, zenbat aldatu da bastan. Nafarroa bera gu, orain dela 30 urtetik gora, Kortesetik, Falces, Kaskante nahi joatek ginen letxugerora, dago jatetxea bazkaltzera, eta sartuta esate ziguten, ¡Hola, ya han llegado los esquiladores! Y dice, no, que somos payasos, ¡mira qué graciosos! ¡Ay! Eta orduan, Nafarroa osoa zeharkatzen genuen, ez? Guk ezautu dugu, Izaban de eredua nola jaio zan. Eta Nafarroako mendialdean, horrela gana, Brizberri, A eredua
nola ikasten zuten horrek, ez? Eta ze buelta eman zaion, Nafarroan ere gaur egun Lizarraldean daukazun D-eredua ikastolan, Remontibalen sortu zuten D-eredua. Garai hartan ikastolari kalte egiteko. Gerora ikastola sendotuta dago eta Remontibalen ere D-eredu potente bat dago. Lizarraldean gaur egun maineru nahi dira eskatzen D-eredua bertan zehatzea eta lortuko da. Lortu zen bezala Mendigorrian, beste toki batzuetan, gurasoen bultzadari esker. Baina Iruñerria bera ere zenbat guraso etortzen dian aktuazioetara determinazio osoz euskara nahi dutelako. Eta zezago egin zut Mendialdean, Baztan, Malerreka, Bortziriak, euskarak aurrera egin du, fuerte. Erronkarin izango geha laizter, hor D-eredua, Isaba, Aurizberri, Mendialdean ere, Otxagin, ez bakarrik aurrek, jende helduak nola gau eskoletan euskara ikasi duen. Alde horretatik, iruditzen zait, Nafarro osoan sekulako lana egiten ari dela herrigintzatik. Hori instituzioetatik eman behar zaio beste bultzada bat, ausartagoa, bitartekoz josia. Ze guk pausoak ematen ditugu aurrera, baina egoera ere ez da berdina. Hor bauzagu sare sozialak, administrazioak, izan nahi dut, besteek ere pausoak ematen dituzte aurrera. Hor dugu naiz eta aurrera egin, ezagit, portzentualki edo, bestek ere aurrera doaz, eta agian ez goaz hain aurrera egoera orokorra kontutan hartuta. Orduan behar ditugu bitarteko guztiak eta lan guztiak aurrera egiteko. Hain zuzen ere, atzo uste dut bildu zirela aldarrikatzeko, Nafarroan euskara ere ofiziala izan beharra dela, uste dut atzo egin zutela hain zuzen ere, agerraldi hori, ez? Behingoz. Zer esango dizu, Gorka? Iparraldean borrokan ari dira azterketak euskaraz egin ahal izateko, eta larunbat honetan ere manifestazioa dago Baionan, ez? Goizeko 11etan subprefekturaren sarreran sortuko duena, ez? Eta gure herrian bertan menpeko gara, ez gara ofizialak ere, ez? Eta askotan hitz egiten da estado plurinazionaletaz, baina ikusten dugu, estadoko komunikabideek beraiek gaztelera hutsez egiten dutela lana, baita administrazioa, baita kultura, bai guztiak, ez? Eta orduan, plurinazionalak gara ustez, baina egia dana eta hori da egia, geu bakarrik egiten dugula gure hizkuntzaren alde, eta gure herrian ere menpeko nahi gaituztela, eta askotan normalizazioa eskatzen dugula eta esaten dutela inposizioa egiten ari garela alderantzizkoa denean egoera, ez? Eta alde horretatik, irribarre batekin, baina indartsu eta aurrera geurea aldarrikatuz eta geurea biziz batez ere. Jose Mari, euskeratik haratago lehena aipatzen zenuen ere bai, dituzuela, ez? Balio nik uste indartsu batzuk, erraten zuen gainera euskarak ere balio duela horretarako, ez? Soilik komunikatzeko, ez? Bizik eta balioak transmititzeko. Eta egia da ikusten zaizuela unitzetan, nola erran, atxikimendua dirazten, ez? Borrokak herritarrez berdinei eta alakoetan, eta galdetu nahi nizun, batzuetan akaso gehiegi eskatzen zaio, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxi, aizu, agertu honen alde, agertu bestearen alde ez dakiz zer, batzuetan agian pasatzen gara gu ere bai. Bueno, egia da eskaera asko jason ditugula eta aipatu dituzu asteburu hontako mobilizazioak. Iruñan dago landa guneak bultzatzeko eta zaintzeko, Baionan dago euskara bultzatzeko, eta Gasteizen, Bilbon eta Donostian ere osasun publikoaren aldeko mobilizazioa daude, eta horiei guztiei adierazi diegu gure atxikimendua eta gure sare sozialetan zabaldu ditugu, ez? Txikia gara, eta elkarrekin gara indartsuak. Eta geure herria zaindu behar dugu, maitatu behar dugu, eraiki behar dugu denen artean eta arlo ezberdinetatik, ez? Eta osasuna ekarri behar dugu erdigunera, ekologia ekarri behar dugu erdigunera, hizkuntza ekarri behar dugu erdigunera, kulturak ekarri behar ditugu, beste herrialdetako ekarritako pertsonak ekarri behar ditugu erdigunera, protokolo bat behar dugu pertsona guzti horiei harrera egiteko, geure herriaren berri emateko, haien beharretaz gu jabetzeko, guretik laguntzeko eta euskeraz egiteko hori. Orduan nolabait denok egin behar dugu eta denok lagundu behar dugu elkarri, ez? Guk horren kontziente gara eta geure lan ildoa hori da.
ez? Euskaratik jaio gara, hizkuntza bultzatzeko, baina, bueno, herri bizi baten alde egiteko, ez? Eta beste mundu baten alde egiteko, eta horrek eskatzen du denon ahalegina, denon aktibazioa, eta gu, txikiak izanik ere, pues, gure indarra jarriko dugu hortan. Erraten duzu txikiak zaretela, txikiak garela, nolabait gure komunitate honetan, baina 35 urte egin dituzu, ez? Ez da kontu txikia, eta pentsatzen dut, ez, ikuskizunen munduan ez dela nola nahiko ere marka, 35 urte betetzea. Orden galdetu nahi nizun baitere arlo horretaz, ez? Beti jartzen duzu erdigunean balioen kontu hauek, baina haizu, zuen ikuskizunak ere, iruditzen zait teknikoki edo, ez, bere baitan, seguraz, zerbait baduela, ez? 35 urte irauteko. Eta orden galdetu nahi nizun pixkat, ez dakit, zer baduen Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek horretarako, ez dakit, bueno, zuek ere landu duzuen, ez? Nolabait ere, arte eszenikoetako teknikak ere zer dagoen nolabait ere, ez? Hor atzean. Gu jaio ginenean, erregintzatik jaio ginen, euskara taldetik. Ez genekin antzerkia, eta kolo justo gitarra 4 akorde eta kantatzen zuen, eta hasi aurretikan patxarantxo bat hartzen genuen, da hola pixkate astuak eta zaldi bezala hola aurrera behiratu, eta gero ora hasi ginen ikasten, antzerkigintza, musika, egin ditugun fitxajeak ere, Pirritx bera Jora Zulaika konserbatorioan, musika, txistua, kantua, arte derrak, magisteritza, Mari Mototx bera emertxere antzerkigintzatik, Oiana, Izaskun, taldekideak ditugunak ere, dantzaren mundutik dator, antzerkien mundutik, gerora hori egin dugu, ez, eta gero, lehen aipatu dizut, bidelagun ederrak egin ditugu ere bertan, ez, musikan Xabier Zabala konpositorea daukagu gurekin, koreografiak Izaskun Forkadak egiten dizkigu, ditugunean ipuinak hemen gaudela Maite Mutuberriarekin hainbat proiektuetan ilustrazioak egin dizkigu eta egin dugu lana, bertsolariekin, idazleekin, abeslariekin osatu dugu gure proiektua, ez, eta batez ere lehen esaten zenuen ere, ez, ze gaiak landu ditugun. Nikaraguatik bueltan Kintxo Barreleta ikuskizunen genuen eta gure bizilaguna Junkalek esan zion, asko gustatu zaizuen azken ikuskizuna, baina gure bi alabak adoptatua dira, Txinatik ekarri genituen, eta eskolan oraindik zuhaitz genealogikoa familia tradizionalarena da. Eta hortan zerbait egingo zenukete? Jarri ginen lanean, Gehitu elkartearekin, Beroa elkartearekin, harrera egiten duen elkartea, Umealai adopziorena, eta Agipase guraso banan duena, eta jarri ginen harremanetan, eta zu goatuko zea, familien kartak, la familia Bantú, te pido el abuelo, el esquimal, tú el padre, la madre, el hijo, zian kartan jokuak oso politak, arraza ezberdinetakoak, baina zian aitona amona, aita ama, semea alaba, aitona amona, aita ama, semea alaba. Gure begirada hau, ez, bertze tokietara inposatzen pixkat. Karta joko hori sortu zen ni jaio nintzen urtean, 1974 urtean. Eta nik 40 urtetara, 2004an, gu sortu genuen beste karta joko bat, 6 familia ezberdinekin, kopuru ezberdinez osatuta, 2 ama dituena, harrera umea dituena, umea hautatuena, bestea, eta sekulako arrakasta izan zuten, ez? Ipuinek, kartak, puzleak. Hortan beti saiatu izan geha gauza berriak egiten, zerbait aportatzen. Minbiziaren gaia landu genuenean, Euskal Herrian aurren minbizidunen elkartekin batera, ez? Landu genuen orduan tabua zan gai bat, ez? Onkologiako pediatrekin, elkartetako ordezkariekin, familiekin, eskerrik asko ikuskizunen genuen, Euskal Herri osoa zabaldu genuen, diskoa, ipuina, bestelakoa, heriotzaren gaia landu dugu, Julio Soto bertsolariarekin harremandu ginean, berak anaia ere galdu zuelako, eta haren testigantzarekin, eta Maite Mutuberriaren ilustrazioekin, amaren intxaurak ikuskizuna landu genuen, heriotzaren gaia, doluarena, pixkat hori ere azaldu nahian, transmititu nahian, edozein gai landu daiteke, eta
pentsa, Aiora Zuleika Pirritz-beak aurdun gelditu zen, bizkikin, eta Pirritz ere aurdun gelditu zen, bizkikin, eta Puputa Lore jaio ziren. Eta aurren heziketa landu nahi izan du genuen, ez? Orduan, asko erreparatu diogu bizitzari, errealitateari, geure aurrek bizitzen dutenei, gu bizi dugunari, eta hortik sortu ditugu historiak, ez? Eta bizitzen ditugun horietatik, saiatu gara erantzunak ematen, edo behintzat, begirada bat eskaintzen, ez? Eta ni uste hortan dagoela gure lanaren sekretua, eta gero alaitasunean, ez? Gure herria erresistitu indu asko, erresistitzen ari da, erresistitu beharko dugu, baina batez ere eraikitzen ari gara, eta eraikin behar dugu. Eta eraikitzen duzunean, alaitasunetik egiten duzunean, eta abestietatik egiten duzunean, eta jolasetik egiten duzunean, eta ametsetatik, empatia lortu dezakezuna asko zea handiagoa da, ez? Horregatik, barrearena, irriarena, bada bitarteko eta arma oso eraginkorra, eta hori dakigu guk, eta dakite maite ez gaituztenek, ez? Eta horregatik beti ere, gu talde bezala eraso bat jaso izan dugunean, gure erantzuna izan da, eraikitzarena, saioak sortzearena, eta kale-gira bat eginez Iruñan egin genuen bezala, udaletxeraino katakraketik, eta pixkat hortikan bideratzea gure erantzunak, eta pospozik denarekin. Josebani, gure artean, baduzolo itzapenen bat ere, noiz baitere, ikuskizun batek ez duela funtzionatu, hau da, joan zaretela nun baitera, eta erden zuen, honek hemen ez du zentzuri, publikoa ez dago batere konektatu, hola, ez dakite oroitzapenen banduen baitere, ere ez, batzutan estropezu egin behar da, eta erori ere ikasteko, ez? Bai, gure saioekin Euskal Herriko hiriburu guztietan izan gara. Eta gainera toki txiki eta hondietan, ez? Donostian egon geha, gure esku dagorekin Anoetako estadioan izan ginean. Egon geha Kursalen, Vitorio Eugenian, denetan, Bilbon ere, Euskalduna Jauregian egon geha Beken, egon geha San Mamesen ere, partidu bat egin zen Eslovakia, Euskadi eta egon ginean. Gasteizen, Mendizorrotzan egon ginean, bai Euskal Herri jaialdian. Estadioan, baina baita kiroldegian, zezen plazan, Iruñan bertan, egon gara Baluarten, Sadarren, egon ginen Nafarro Oinez batekin, egon gara Gaiarren, egon gara Anaitasunan, egon gara Baionan eta toki guztietan, ez? Eta egon gara ospitaletako geletan, aur batentzat egindako saioak, askotan ederrena direnak ere, ez? Oso txikiak egin ditugu saioak, handiak ere egin ditugu, eta kontatuko dizut bat, mugarri bat ere izan zena guretzat, ez? Eta lehen kontatu dizut, hau, da sekretua, pixkat hasieran, nola gu teknikoki ere ez genekin nola egin eta urduritasunekin patxaran bat hartzen genula. Eta behin ditu ziguten Bolibarretik, Bizkaiatik, baserri bat errezala eta auzolana behartzala laguntzeko ekonomikoki, saio bat egitera joango ginen, ze gainera ditu zigun apaisak eta ezaguna zala gurea eta joango ginen, eta baiez joango ginela saio hori egitea. Bazkariaren truke. Eman ziguten bazkaria, bakaiaua, bizkaitarrerara, bestelakoera, ardo txurila, beltza, gero bukatzeko patxarana, gero saio horretikan ere beste patxarana hartzen genuela, beste tal, eta ginean eszenariora pixkatola. Eta ginean gu, gero zeuden aizkolariak, ustetan ari jasotzea zeudela, eta denetari zeun publikoa zen, denetari gizonen bat beste bere puruak inola zeon guri behiraola. Eta orduan eta ginean eszenariora erdi bagizu nola. Kolokan. Eta esan genuen, se akabo, azken aldia izango da hau, eta hemendik aurrera, antzerki ikastaroa, musika landu, eta pixka teknikoki prestatu, eta gogoratzen gara saioarekin. Baina behar dire batzutan, ez? Olakoak. Bai, saio hori ja aspaldi izango dira, 30 urtetik gora izan zela mugarri bat guretzat, esan genuen, venga, entxorakeri gutxigo, eta serio. Uruen gizonek zer erraten zuten, behiratuko zuten, hola, ez? Mugarria zari gara, eta mugarri izan zen guretzat ere, lehen aipatu dudan minbiziaren gaia, ez? Gu minbiziaren gaia landuko genuela, erabaki genuen Donostiako ospitalean, urtero egiten genituen saioak bertako aurrentzat, eskolan lehendabizi, eta gero gelaz gela joaten ginen bizitak egitera, saiora etortzerik ez zuten umeentzat, ez? Eta orduan, gelatxo batean beti galdetzen genuen, nor dago, zenbat urte ditu, ez jakiteko gu nola sartu, ez?
ze aldartearekin, eta ez dut, 16 urteko neska bat dago, bai, eta nahi du sartzea, eta bai zuen zai dago, nahi du izena, eta sartu ginen, zegoen, ohe gainean, zuti jarrit, sartu gineneako, eman zion kasetari, maite zaitu eta bestia jarrizun, hasi izan dantzan, gugatu ginen nola, bere amare zeon, zea berdia jarrita, justo begia ikusten zitzaizkion da, eta hartu genuen indarrarekin gela hartan, gelatik atera eta izan zen, Mari Mototxe eta bion artean. Datorren urtean Mari Mototxe, Mototxak eroriko zaizkio, eta gela hortan jaso dugun indarra, eramango dugu Euskal Herri osora. Eta momentu hori, pentsaz berezia izan zen, momentu hortan erabaki genuen minbiziaren gaia lantzea. Eta minbiziaren gaia lantzea ere izan zen guretzat mugarri bat, ez? Eta eman zigun umorearekiko begirada bat, ez? Eta umorea bada barre algara bat, bada txiste bat, sketch bat, parranda bat. Baina umorea ere, aldik aurrera guretzako bada bizitzan egoteko jarrera bat, aldarte bat, esnatu, jeiki, aurrera behiratu eta esan irribarre bat aurpegian zintzilik galduta, irudimentsu, alaitzu, egunerokotasunean, minutu bakoitza baloratuta, urteak bete, abenturak bizi, aurtengo leloa, eta hoize ez, bizitzari erreparatzea baikortasun horretatik, eraikitzeko gogo horretatik, eta umore horretatik ez, eta umoreare guretzat ere bada, bizitzan egoteko, bizitzan aritzeko era bat. Eta hori ikasi genuen gaixotasunaren gaia landuta. Zederra ez, eta zenbat oroitzapen egonen diren hor, zoritxarrez gaurko ez dugu denborarik egiteko errepasoa, baina nik uste mereziko duela noiz baitere horretan, ez, sartzea gehiago. Gaurkoan hemen utzi beharko dugu, bai oroitaraziko dugu, non ikusten ahalko ditugun, hemen txen Nafarroan urteak betetzen eta abenturak bizitzen. Eta, erran dugu Elizondon igande honetan egonen direla, 29an Irulegin ere bai, horrez ikuskizun berezi batekin, gainera, Josemari? Arantzadiko lagunak etorriko dira, porrotxe ongo da haiekin, bizita gidatu bat egingo dugu, sorioneku gu, eskua aurkitu den tokia ezagutuko dugu, eta horrekin baukat anekdota txobat, ze justo korrikaren garaian, nik porroz bezala, Josemari bezala, hitzaldi bat eta saio bat egin nuen Irulegiko eskolan. Eta ura amaitu eta handik urrengo egunera egin zan publiko, nola Irulegin aurkitu zala eskua, ez? Eta orduan hartu nion zentzua eskolak Irulegi izena izateari, ez? Handik astebetea joan nintzen Sartagudara eta zen kontu zibili, ze joan dan astean egon nintzen Irulegin zean, eta handik urrengo egunera aurkitu zuten eskua. Kontu zile Sartagudara ez gertatuko den hemen, eta ez gertatu Sartagudan. Igual xaloan ere topatuko dugu urtuen zerbait berezia. Bueno, holako aukerendako izanen ditugu hitzordu gehiago, aipatzen genuena, 29an Irulegin baitere, maiatzaren 8an Arangurenen, Altsasun 10ean, 17an hementxen, Iruñan alde zaharrean egonen dire, 19an Erronkarin, apuntatu, bakoitza bere etxetik, eta gero ekainaren 2an Burlatan izanen ditugu, 7an Errotxapean, eta 21an Uarten. Eta, badakizu, horrez dakit horri txiko den, uda arteko zikloa, gero igual deskansotxo bat. San Ferminetatik aurrera, ite ditugu etxeko lanak, pizak gero idatz eta hori, eta gero atxeden aldi bat hartzen dugu. Esan urte bete abentura bizi honetan, lagunekin ospatzi ditugula gure ospakizunak, eta orduan gurekin izango dugula Kintxo Barrilete bere kometarekin, izango dugula Anakleto Ejito Zarra, izango da Pospori Marisorgin, etorriko da Maribel Bechamel bere tartarekin, Amona Josefinare bai, eta ibilbide luze honetan egin ditugun lagun horietako lagintxo batekin, eta haiekin biziko ditugula eta gogoratuko ditugula hainbat abentura. Hortxen, hitzordu horiek eta gonbitea horietara joateko eta gozatzeko. Minutziko dugu, Josemari, bilesker gurean egoten. Horka, zorionak, 26 urte igandian. Oroitu, San Jordi, liburuak eta arroxak oparitzera. Aupa xaloa, zuretzat, gure musu goxoa.
eta ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Iruñean udalak Iruñeko hiriko artea berriz ere ezagutaraztea proposatzen du bizikletaz egindako 4 ibilbideren bitartez. Cibibox sareak doako kulturri irteera gidatuak antolatu ditu datozen 4 larunbatetan 18 urtetik gorakoentzat. Horretaz gain zuzenbideko eta abokatutzan sartzeko masterreko 10 ikaslek diplomak jaso dituzte azken ikasturte honetan gazteriaren etxeko aholkularitzetan egindako lanagatik. Praktika horiek enpresa fundazioarekin, Nafarroako Unibertsitatearekin eta Iruñeko abokatuen elkargoarekin sinatutako hitzarmenen emaitza da. Eta azkeneko berrian, udalbatzak urritasun intelektuala duten Larrainko 4 gimnasta aitortu ditu Espainiako gimnasia erritmiko egokituko txapelketan podiuma lortzeagatik. Ángela Álvarez, Inés Allí, Nerea Díaz eta Andrea de Jesús Otra Mirada Ritmika taldetik kirolaren bidez berdintasunaren eta errespetuaren alde lanean ari dira. Zaporeak gobernuz kanpoko erakundeak antolatu du bihar ekitalditxo bat 12 tardietan zentral antzokian, Musutrok taldea egonen da bertan, bere kontzertuarekin, bere musikarekin eta egonen da aukera hortzen ekarpenak egiteko, orain kontatuko digute, zer modutan. Badakizu Zaporeak elkarte honek Lesbosen, Grezian egiten du lan errefuxiatuekin, pertsona migrantekin, hortzen laguntzen kasu honetan, okerez banago, otorduak, batik bat prestatzen. Horretaz solasteko Zaporeakeko kidea den Mariano Galartza izanen dugu gaurkoan hemen, beraz, Mariano, eskerrik asko gurean egoteagatik. Bai, eskerra zuri aukera emateagatik, gure mezua zabaltzeko eta presente egoteko ere hemen Nafarroan eta Iruñerrian ere. Merezi du, beraz, pixket oroitaraztea Zaporeakek egiten duzuen lana, konta iguzu pixket hor, badakit Lesbosen kokatzen zaretela batez ere, baina, Zaporeak honek ematen digu pixta bat, otorduekin edo ibiliko zaretela, konta iguzu, Mariano. Bai, jende asko jakingo du, baina behar bada momentuetan astutxea dago, eldabidetan eta ez da ipatzen, baina hor segitzen dugu. Hori 2016tik aurrera, ari horregak Grezian refuxiatuei janaria, guk esan dugu janari duina ematen, laguntzen, eta horretan ari gara. Eta esan dudan bezala, badirudia hori bukatuta dagoela, astutxea du, baina oraindik hor segitzen dugu, momentu honetan Lesbos Irlan sukalde bat badago, voluntarioekin funtzionatzen duena, eta egunero banatzen ditugu 1.500, 1.600, 800 otordu egunero, oraindik ere segitzen dugu ematen, segitzen dugu banatzen, prestatzen eta egiten eta banatzen. Hori da, pixka bat Zaporeak duen eginkizuna edo duen lana. Egunero 1.600 otordu? Bai, esan behar dugu, otordu osoa baino gehiago da errazio osasuntsu edo janari on bat, eta esaten dugu, horrek banatzen dugu, guk esaten dugu janari duina dela. Zergatik duina, zeo zer jateko badute, edo ez dira hiltzen gozez, baina askotan ere gaixotasunak eta badute, ematen janaria ez bai dare baldintza honean edo osotasunean, eta egunero banatzen zaie janari osoa edo batez ere barazki asko duena, eta fruta bat egunean ere ematen zaie, eta ogian bertan egiten den, ogi pita moduko ogi horiek ere bertan egiten dira, sukaldean bertan egiten dena. Eta hori egunero badia, bai. Esan dugut, 1.300 egunen arabera gauzak aldatzen dira, edo egoera aldatzen denean, baina 1.000-tik gora beti izaten da, horre banatzen dienak. Horrek erran nahi du, bazkari eta faria pixke kontuan hartuta, ez? Gutxi gora bera 800 pertsona ingururi ematen zaio beraz? Ez da ematen bazkaria eta faria, ematen da egunean behin. Eta hori tokatzen da atxaldeko
bostetan, seietan banatzea. Hori izan daiteke haiendako afari bat, baina askotan izaten da lehen jandutenaren osagarria edo kaso batzutan bihurtu. Hasiera batean zen osagarri gisa edo egiten zena, eta gaur egun bihurtu da askotan janari osatuena edo importantena edo nagusia egunean haientzako. Beste gauza batzuk ere ematen dietean edo zerbait jateko. Bertze gauzoiek nondik etortzen dira? Bertze gobernuz kanpoko erakundeen iturrietatik eta bar? Ez, badago catering bat, catering moduko, badago enpresa estatuak edo pagatzen du, eta behaz, errefuxiatuak dauden, errefuxiatu eremuan hor daudenak, teorian atendituak dira eta estatu berak ere bere gain hartu behar du haien mantendua. Gero badakigu ez dela egia edo gaizki egiten du, baina zeo zer ematen die edo badago catering moduko zerbait ematen diete egunero, orduan janari pixka bat ematen diete. Horre badauka arazo bat eta batez da janari hori aurretik prestatua den edo ez dela behar bezala freskotasunik eta freskotasun hori, orduen hori, 20 egun hilabete batekoa baliz, ez litzateke problema handirik izaten, baina hori luzatzen denean denboraz, 2 urtez, 3 urtez egoten den jendea hasten dira gaixotasunak azaltzen, eta batez ere karentziak eta batez ere gaixotasuna duen diabetes moduko badek, haunditu hori lertu egiten da edo arazo haunditu egiten zaio. Gu lan egiten du mediko erakunde batekin edo hiekin eta haiek prestatzen dute txostenak eta esan dute beharrezko dutela gure janaria osatzeko eta bere elikadura osasuntsu edo ona izan dadin. Mariano, han bertan nola funtzionatzen duzue? Zuei dagokienez baduzue hor, pentsatzen du toki batean zuen azpiegiturak, zuen janariak eta bar, eta egongo da bolondresen talde bat hor lanean? Bai, hor badago sukalde bat badugu, bajera handi batean antolaturik, sukalde industrial moduko sukalde bat, onki antolatu, pensatzak ez zuen bezala, 1.000 eta piko, 1.500 janari edo razioak onak egiteko, behar da espazio, behar da hori, ongi. Espazio horretan nola funtzionatzen du, bolondresak badira hemendik joandakoak, hemendik joaten direnak 3 astez aldatzen dira edo baude txandaka gara joateko, normalietan gara 3 asterako lanera. 3 aste horiek dira, aste guztietan ematen dugu, igandean barne. Ez dago jairik egunik ez dago, orduan joaten dira 3 asterako. Badude beste bolondresak ere, kanpamentuetatik etortzen den jenderen bat edo bestere horre egoten dira, eta badia ere persona batzuk pagatuta zaporeak ordaintzen die zerbait hor egoteagatik. Eta hori nahiko fijo edo mantentzen dute pizkateko dianek eta sukaldarie badaude, fijo edo hilabete batzuetarako joaten direnak, eta errefuxiatu batzu ere pagatzen zaie joaten dielako egunero. Eta zerrefe pagatzen da. Orduan, voluntarioak eta fijoak eta hain artean osatzen da sukaldatzeko taldea edo janaria prestatzeko taldea. Eta gero esango dizu, eta janarien ondi sortzen da, hori interesante da. Janari batzuk, demagune, barrun edo lekariak, lekariak beste pastak eta beste gauza batzuk, hemendik bilketak eta egiten direnan, ematen dira, kamioetan bidaltzen dira, ailegatzen da, eta beste janaria asko bertan erosten da. Demagun fruta, barezki freskoak eta haragia hori guzia bertan erosten da, irlan bertan. Eta, esan behar dugu bestatetik pentsa genezake ematen digutela merke dongi eta ez degia, kobratzen digute prezio nahiko garestiatea zen da, hor diru iturri bat joaten zaigu, egunero egin behar dira erosketa eta erosketa handia, pentsatzak ez zuen bezala da. Zakutua handi bat beharko da, ez? 1.700 edo 1.500 personendako porruak errosteko? Porruak hasten za tipulak eta erosten duzu 200 kilo edo hori eta ikusten duzu beharra bukatzen dela, horrengo guneako hori ari da bukatzen. Orduan, hor kantieda handia jaten da, bertan erosteko, orduan diru parte bat badago. Eta beste gauzak hemendik bidalitakoa, gauzak iraun denbora luzez egoten dienak. Horre almazen bat badago, eta hor bertan iratzen da hortik. Eta falta denean, abisatu egiten da hemen, haizu hemen falta zegu,
janari hau, falta dira makarroiak edo arrozak edo beste zerbait, egiten da bilketa bat, eta berriz ere egiten da beste bidalketa bat. Mariano, hor, egonen da jendea seguraski ere pentsatzen duela, ni joango nintzen arate laguntzera, presna horretarako bolondrez lan hori egiteko, baina ez dakit beti hoixen den laguntzeko modu berena. Norbait prest baldin badago arat joateko, adibidez, ongi etorria izango litzateke? Bai, beti ongi etorria izan da, gero dena den zentralizatua dago, eta ez da norberak nahi duenean joan, eta hor pilatzen nahien da momentu beten asko, edo besten gutxi. Orduan hori, koordinatu edo nolabait badago, norbait animatzen bada edo prest baldin badago joateko, aski du fitxa bat bete, eta esan zenba egunekoak den eta hori, eta Donostian zentralizaturi dugun bulegoan, esango eta izu, fetxa honetan eta honetan beteta dago, edo ez da behar, baina beste honetan utzi dago, inorez dago goindik, eta ongi etorriko izauke, norbait joatengo baliz. Esan badut ere, badiela bi modutan edo joateko. Modu ofizial honetan esango nuzke, 3 asteko, hori ziurtatzeko jende beti badagoela, 3 asterako joaten dienak, eta hor, ez dut esan ere, hor badagoela pisu bat ere, bolontrasak eta bizi direnak, eta hor duten toki bat, eta jan eta bazkaria eta faria eta logo gelditzen dira toki batean, eta gero gara lanera, beste ze horretara, sukaldera. Orduan, badia modu bat hori, plangintza horretan sartuko liatekenak, 3 asteako, eta badago beste aukera bat ere, norberak esaten duela, izu, nik badut aste bete, eta nahiko nukean esperientzia hori ikusi, edo hori, kaso horretan, igual ez diotela ematen pisuan tokia baldin badago bestela ez, baina ez dago aseguraturik, eta bidaiera askotan bere kontura egiten du. Baina nahi badura aste betean egon eta lagundu, ongi etorri edo eskartuko diotke eta ikusten du eta laguntzen du, esango dute nola eta hori. Baina hor, ja finantziatu beharko luke bere estantzia eta kontu hauek? Bai, hori aseguratu beharko du beti ere, Donostikoekin eta esan nahizu, ni ongo maniz aste honetan badago tokia pison, esango diote bai badago, kaso batzuen badago, eta ez balego, hori aukertu beharko luke beak, non edo aseguratu. Hori bastak dipena badago aukera hori aste beterako, edo 2 egun pasatu nire beduan dik laguntzeko, esangote hori tipula eta joan txikitzen, edo hori ikustiko lana, zeukaldeko lana. Mariano, badago, nola erran, formazio jakin bat eskatzen denan, erran edut, lanpostu espezifiko bateko jendea eskertzen da gehiago edo gutxiago, erizainak hobeta, ez dakit, bertze irakasle bat baino, eskertzen da nola baiter badago eskari gehiago zuen partetik horretan? Ez berezik, esan dute, guretzat eskatzen dena da, edo badago eskatzen dena sukaldarian. Sukaldari direnak edo sukaldez dakitenak eta horiek baloratzen da gehiago, zaukera igual badago egoteko denbora luzeago edo ardura hartzeko. Beste guztiak laguntzaile gara. Hau da, pizka bat prestakuntza berezirik gabe laguntzen duzu, gauza garraiatzen, ekartzen, paketetan jartzen, janari horretan ez. Eta orduan, erizainak edo maisu mestrak edo bestelako eginkizun berezia dutenak nik uste hobe dutela beste erakunde batekin konaktatzea eta horien bidez egite duten beste ekintza diferente, beste horietan. Gurea zentratu hori bai dago janarietan eta horretan ez dugu. Bai, esan behar dut, badugula beti harremana beste erakunde batzuekin, eta askotan ere banatu egin dugu janaria beste erakunde baten bidez eta badugu harreman honak erakunde diferentekin. Eta orduan, norbait interesatu hori balago, desbideratu edo esango genioke badagola, badiela beste erakunde asko hor lanean, eta hori bereziki arduratzen dira gehiago irakaskuntzaz edo arazo medikuntzarekin zer ikusia dutenak erizain batek edo orduan gurekin, zaporekoekin joango baliz lanera, hori ez da bereziki da baloratzen, ze lana da bestelakoa da. Hala ere, Mariano, onditzetan, pentsatzen dugu,
hor laguntzeko modu hoberena izango dela ni ara joatea, baina gero badut uste handitzetan hori ez dela, ez? Laguntzeko modurik zuzenena edo behinena nolabait ere, ez? Batzutan, efektiboena dirua jartzea da. Zeren, ez? Batzutan pentsatzen dugu, nik nahiagut egin janariaren ekarpen bat, baina, karo, zuek badakizu zehazki ze janari behar den eta bar, eta orduen batzutan, batez ere eskertzen dena da diru iturri hori izatea, za? Bai, egia esateko, garbiena edo moduri eraginkorrena eta izaten da, diru ematea. Dirua zuzenean erabiltzakegu bai janaria erosteko, baina voluntario ordainduta daudenak ere ordaintzeko, eta Donostian dagoen bulegoaren mantentzeko. Hor diru iturri bat beharrezkoa da, orduan diruarena beharrezkoa da. Gero, noizbenka egiten dira janari bilketak eta horako zerbait. Janari bilketak ere praktikoa da, badakigu ara llegatzen dela eta ongi dago, baina badu ere gasto bat, garraioan eta bestelakoetan. Eta beste aldetik ere ikusten dugu, janari bilketak eta egiten direnean, nolabaiteko ikusmena, publizitate ematen zaio, hemen gizartean ere zabaltzen da, eta hori ere interesante da, hori gizartean azaltzen den guztietan, badakigu presenten gaudela, eta jendea ere animatzen da gehiago diru ematea, baldin badago kontestu edo presentzia bat hemen gizartean. Eta hortako, janari bilketak eta materiala saltzak eta bestelako horietan ere behar bada diru iturri aldetik ez da hobeena, baina bestetik laguntzen du zabaltzen pixka bat edo presentzia izaten horretan. Mariano, merezi du hartzea tartetxo bat, naiz eta gaur ez dugun asti gehiagirik ere pixkat jakitoko, behintzat hango egoeran nola den, argazki orokorra pixkete ikusteko, Lesbosen momentu honetan ez dakite zertan dagoen kontua. Lesbos izan zen kanpaleku bat, eremu oso sondiarra aldoi bat, eta oso pasatuta alde guztietik, edo izan zen Moria izeneko bat. Hori zuen funtzionatzen gainditua zegoelako alde guztietik, eta momentu batean erretzen, errektabundi bat izan zen, eta desagertu zen hori izan zen 2008an, iraialdean edo, eta hori desagertu zen. Orduan, geroztik edo handik aurrera, ireki zuten beste kanpaleku berri bat, Karatepe. Karatepe pentsa genezaken, gauzak hobetu egingo zuten, baina gauza bere horretan segitze dute. Handi bai desagertu dira asko, desagertu esaten dute asko pasatzen ziren peninsulara, beste batzuk modu alegalean eta bizi dira eta egoera ez da gehiegi hobetu. Eta badago ondoan handik 2 kilometrora eraiki zuten beste kanpaleku bat, Karatepe, eta hor bai momentu honetan bizi dira 2000 inguru edo egon ziren, daude. Badakigu era hunditzen berriz ere gerota gehiago daude, edo ari da hunditzen, eta hori ere arriskutsua da, pentsatu dago zerbitzu minimoekin, 1000 eta piko persona, baina hori ere gainditzen, hori arriskutsua zeneteke. Orduan, momentu horretan hor segitzen dute, egoera politiko-sozial ere ez da hobetu eta hori ere arriskutsua da, ez dietela ematen baimenak handik ateratzeko, eta egoera berriz ere enkistatu egiten da, edo hor sortzen diren problemak. Zaporek momentu horretan egiten duguna, Karatepen daudenei, behintzat janariarena edo eman edo aseguratu jaten dutela desente edo hobeki, eta hor segitzen du egoera ez da konpondu hori. Bestaretik hori lehen aipatu dut, hori politika hundian sartzalizateke, baina politika mailan ere Europan ez dira gauzak gehiegi konpondu edo horretarako bide edo pauso hori, edo beharrezko dien pausoak eman. Eta badago ere gainera kontrako egoera batzuk hartzen direnak, eskuin muturreko hori Europan ari da indarra hartzen. Grezian baita ere? Grezian baita ere, zerbait badago aldaketa bat. Eta Grezian ari dira politika bat edo ari dira sortu nahi dute teorian kanpaleku haiek esan dute seguruak eta eredu edo direnak, eta hori adibidez Samosen egin dute. Erabat kontrolatua dagoen eremu bat, polizia zinguraturik, amarekin, jendea oso kontrolatuak eta ezin diatera ezetarako,
eta gobernuz kanpoko erakunderen lana ere oztopatu eta hori egin dute, eta errealitate izan da Samosetik gehienek eta alde egin dute. Ezin dutelako bere lana egin, eta orduan pixka bildurra ere badugu Lesbosen ez ote duten berriro berdin egingo, eta kaso horretan ere gulena izango litzateke nahiko zaildua, zaildu egiteko momentuz ematen digute aukera egiteko, baina egoera ez dugu etorkizun garbi ikusten, eta ilun xamarra ere badago, baina momentuz horre gaude eta gure aportazioa aurrera egiteko. Mariano, karo, ikusten dut, hemen, eta igual batez ere hauteskundeen testu inguru honetan edo, baino, ikusten duzu badirela 1001 borroka, ez, jendartean hori ere, ez, nahi dut, arro egoteko kontua da, baino, gure egunerokoa gurutzatzen dituzte 1001 gaiek, eta orduan batzutan merezi du erratea, ostra, barkatu, zer da hemen garrantzitsuena, ez? Eta duen galdetu nahi nizun ez dakit, hango egoera ikusita, batek pentsatzen du, aizu, hemen dago egoera dramatiko nagusia, hau da, nolabait ere giza ikuspuntu batetik, sufrimenduaren zati handiena edo gatazka nagusienetako bat, hemen da. Hau da, ez, lehentasuna duena konpontzeko orduan. Ez dakit hola ikusten duzuen? Bueno, zaila da hori ikuste edo erabakitze eta hori, nik uste biga beharrezkoa diela. Alde batetik hemen dugun gatazkak eta beste reivindikazioak eta beste guztiak ere beharrezkoa diela, nik uste dut esaten hango bakarrik dela. Eta han ikusten duzunean egoera horietako gora bat esaten duzu, hemengo bai dela gatazka, bai dela gordina, hemengo errealitate eta bai sufrimendua hemen daudenak. Baina bestaldetik, zailtasun ere badagoela hori konpontzeko, eta ikusten duzu, egoera politiko Europako guztiak eragina badu, eta orduan ikustute biak beharrezko diela. Eta guk ere ikusten dugu, kanpainak egin direnean eta hori, hemengo jendea ere oso esku zabalekoak izan dira, eta pres egon dira emateko, laguntzeko, orduan badugula ere jende asko baditula bi kezka bere egoerak hori, eta hango ere ahaztu gabe handagoela. Eta gulena neurri batean ere janari emateaz gain ere jendari gogorarazi behintzat han ere badagoela. Beharra handia dela eta sufrimendu eta gure gatazkarekin batera beste ere badagoela. Eta hori da pixka bat, nik behintzat modu personal esaten du, ikusten dute jende asko ulertzen duela hori, bere gatazka propio da, baina beste ere badagoela ulertzen du biak batera. Batez ere herri mailan esan du, politikon mailan, ez dakit horre egiten diren eintzak, baina ez du egiten zaie, edo Europan esaten dute egin behar dutela, baina ez dutela egiten, eta politika horiek badoaz beste toki batetik, ez? Baina ikustu herri mailan eta jendea ulertzen du, eta badago jende asko, bi gatazka hori batera eramaten duela, alden modua. Akituko dugu oraiterazten biharko hitzordua eta zer antolatu duzuen eta zertarako? Bale. Bueno, bihar hasieran aipatu duzun bezala, badagoela Bermud kontzertu bat, Zentral Areton, 12:30. Hoi ze egiten dugu, nik uste dut lehen aipatu dugun gauza guztiak horretarako aurrera eramateko posible egin izateko eta alde batik dirua bildu, jendari gogorarazi hor daudela oraindik, eta hori egingo dugu modu ludiko, festibo, alaia eta horren bidez, hori ere interesantea da, hori lotzen jendearekin bermutatatu, jendearekin egon, musikaz gozatu, eta modu horretan ere bere kolaborazioak edo bere aportazioak egin. Orain sartuta gaude holako kanpaina berezi bat, ez dakite sozioa egiteko. Zergatik, diru iturriak ere baditugu batzuk ofizialak, beste batzuk hori biltzen direnak beste modu baten bidez, baina ikusten dugu urri edo kaso batzutan eskas ari dela eta beharrezko diela zutabe bat izan, sozio batzuen bidez beti mantenduko dena, edo bintzat urte osoan, seguratzen duela minimo bat, bestela pizka bat kilikolon ibiltzen gara batzutan, denboraldi batzutan badago, baina bestetan ez, eta orduan, baina hor egunero... Egonkortasuna bat izateko hasiera kanpaina bat, sozio bila.
sozio bila, lortzeko. Eta aprobetxatuko dugu ere kontzertu, horretan kanpaina hori bultzatzeko, sozio bila kanpaina bultzatzeko, horretan izango da. Bueno, esan badute Musutrok taldeak beti eskertzeko da, beti prest dago, kontzertu solidarioak eta antzekoak egiteko, eta musika interesgarri egitute, rock musika jotze dute, bersioak, baina kalidadezko bersioak, eta orduan disfrutatzen alda horretan hori entzuten. Bihar, 12:00 Zentral... Zentral Aretoa, bai, Zentral Aretoan, Bermut, rock, kontzertuan. Ongi pasa, taldi berean laguntza txiki bat ematen baduzue, ongi etorria eta eskerturik izango da. Hortxen, Zaporeaken gonbitea, aipatu bezala, bihar hitzordu hori gozatzeko, ezagutzeko baitere proiektua eta ekarpentxo bat ere egiteko, egoera lazgarri horretan, normalki berehala ikusten ez duguna, baina antxen dagoena eta guk ere nik uste badugula erantzukizuna horretan. Gaurkoan hain zuzen ere, Zaporeakeko bakidea den Mariano Galarza, gurean aguzia kontatzen, beraz eskerrik asko gurean egotegatik eta zortean. Bale, eskerrik asko zueri eta bihar animatzen zareten guztiak, ongi etorri, bihar arte. Bihar arte. Hauxen dena gaurko hemen magazinean, asteburu ona pasa ezazue eta astelehenean hemen izanen gaituzue elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.